Gaurko labazan kantuan dator. Kantuan, zehatzau esateko bertzotan batez be. Lizason purua keia daixola, azigeke hortaz. Naizta bersoak sortu oiduen, horren beste buru hauste. Kantatzeko eta entzuteko prest, hainbat zarreta gazte, denon artean egingo dugu, gau baterako hainbeste, gau baterako hainbeste. Baina egiak ez ditu esan, aipatu ditu guztiak, hemen zarrikan ez da ageri, guztio gara gaztiak, guztio gara gaztiak. Afalondoan isilunea, kaltegarria izaki, txanda heltzean egiten dugu, batak bestean aitzaki, hemen langogo gutxi dagota, kontua berriz galanki, kontua berriz galanki. Lizason lagun ematen dizut, eskerrik asko benetan. Pentsa ezazut orain dikan, sasoiko nago honetan, nere bihotza orain dago, zeharo prakamotxetan, zeharo prakamotxetan. Zarritxurak maite ditula, argi argitu beharko, frakaluzeak jantzi zituen, 7-8 urterako, 7-8 urterako. Gaur hainbeste haundi banintzan, 7 urtegin nintzala. Baina patxiri luzatzen diot, berriro nere itzala. Ia 60 bat urtezu, mundura jaio zinala. Zarra espadare aitortu zazu, edaletu arzea da, edaletu arzea da. Patxizarra gaztea dala, entzun dut ala jainkoa. Gutxienean izan behar du, senpelarren garaikua. Frakamotxetan dagoela eta badauka planta nahikua. Jakin nahi nuke nola daukazun, frakamotxen azpikua. Frakamotxen azpikua. Gauza berbera esan ziteken, suabe eta egoki. Patxikak gezurra esaten digu, gazte gerala aitzaki. Zenbateraino dan hori gezur, Gregorik bakarrik daki. Gregorik bakarrik daki.
Eta zu patxi hauen lazuan, ez zaitezela edodi. Naizta etxean bukatu ezinik, ibili hainbat istodi. Etxeko saltzak etxeko atean, utzi itzazu Gregori, utzi itzazu Gregori. Bakarra ez, baina Patxi Goikolea izan zen Leintz Baiaran bertso eskolen bultzatzaileetako bat. Eta lagunak. Aitzinjari izan zian bertsogintzaia irakusten. Haren lanan lehenengo fruitua izan zen talde txokuak zian bestiak beste hor ikusitun Sarasua anaiak. Eta baita Arantza Zuloidi be. 1981ko Gipuzkoako txapelketan bere herrixan kantaitea tokausakon. Zozketa egin tani tokatu are txabaletarako, egia esan animo asko ez nekarren hortarako. Bentajaren bat izango aldut, herrikoa naizelako, epaimaikoak gonbidaturik daude bazkaritarako, arbitrajean baldin egiten badigute etxerako. Prestu, ez du, estu, esku. Ahotxean indarrik arantzazuk ez du, horrekin ibiltzen da larri eta estu. Txapela nola ez den orain nire esku, aldana egiteko natorro oso prestu. Goikolea izan da hemengo maisua, ondo jasotan ator haren abisua, etorri aurretik asko animoz jasua, sufritzen egongo da aurrean gaixua. begiz, lenitz, hitz banintz. Begiz, lenitz, hitz banintz. Nik hemengo eskolan jota daukat begiz, bertsolarien txoko jarria da lenintz, jende danen aurrean emango nuke hitz, txapelduna seguru hemengua banintz, txapelduna seguru hemengua banintz. Kanpokuek be ikusten ebein, bertso arluan Leintz Baiaran egiten zan lana, biztakua. Barkatu, datozen hauteskundia diala eta azken orduko barrixa ditugu eta saio eten biharrean gauz. Bergarakoen alkate, mutur iluna daduka baina
ez da ihitua bate, 8 urtetan alkate izana, ondo jarraitu lezake, Bergaraldeko abertzalek suerte galanta daukate. Enago agoz, ez tokat mutu niluna, baizik, alaia, gau gointzat, beste hartzetan bai, zehuzea arazo eukike ditzen. Teneuekuak beti, ez uka sekula, hau geuria degutan jarrai dezagula. Batzuk satitu ziran, baina ezin burla, guk aurrera berdintzu lanez jarraigula. Eta Euskadi lasten geuria degula. Eta Euskadi lasten geuria degula. Ezin gita gure bihotzak, hau da eskaera, herria jasotzeko, egin behar aurrera, eta ez begiratu sekula jatzera. Beti gogoan euki euskaldunak gera, beti gogoan euki euskaldunak gera. Ene moteiak, zela leike hau, hauteskunde garaixa eta frontoia gina uraien. Pelotatoki berdin gabea, lekurik ederrenia, neukere posa sentitu dut bai, hau ikusi bedanian. Amaika gazte jolastuko da, frontoi honen barrenian, hiruak ez daukenaik emoten, ondo gastatzen dania. Eta zela gaztaiken eta bendirua Leintz Gatzagako alkatiak. Nere anaiak esan duena, batzuentzat harrigarri, nola nahi ere hemen jendea, ez daukagu horren larri. Otsoa jaunak egin zuena, oso da estimagarri, bera kanpotik etorri eta herrian alkate jarri. Kanpotik heldu bertan nagusi, hori askorentzat hobe, esan didate gobernatzeko, dagola puertetak noble, Gatzagako herria ere, gobernatzen du hain trebe, badakizuen itxulerrian tuertoa dela errege. Danak itxuak ez dira hemen, hau da begi
otsoa bezelakoa. Nire berari lore botaka, hotzikaziko natzaio, esaten dute itxuraldetik, ez dagola oso jaio, baina nik diot otsoa jauna, ondo dago zer arraio, herri txikiai alkatea ere, txikia tokatzen zaio. Txikixak, onaik. Isilik mesedez. Antzerki ikusi ondoren bertsolariak datoz. Hauek ere puntuetan arituko dira. Aurrera ba Urretxindor taldea. Zuaitzaren emaitza ez dugu laburra. Sukalderako fruitua bere eskurra. Etxeko altxariak edo zu egurra, ekaitzean babesa eta itzal samurra. Badut bat berezianik denen artean, mendian bizi dena oso apartean. Eder udaberrian, eder erlupean, gainera labozka bibaditu urtean. Hortxe da euskerian eta bertsuan etorkizuna, ja lo creo. Bueno, Andoni, gaurko gaia bertsolaritza etorkizunan aurrean, zu zeuk nola ikusten duzu etorkizun hori? Bueno, gutxi gora bera nahiko baiezkor, ezta? Baiezkor. Baiezkor? Andoni, ze da hori? Baikor, eskor, baiezkor? Ez dakit, gaurko jaialdia ondo jende pila bat etorri du, baina ez ditek atentzio hori jarri, edo denak ez dituen bertso zaleak eta bar. Nik ikusi izan ditut bertan geho periodiko irakurten nikola, batzuk. Baina, bueno. Bale, ja, ulertuta. Ba ez taipanik, bertso saiora fan eta periodiko irakurten da bizten horreik, santage da nobeto. Osaldeko gizon gazte hau, bete hartu dut arrotzak, inoiz lorenik ez du izaten, leniz bainarako entzat. Pantanoaka, terreno ederrak, hemen baditugu behintzat, Zoetxea ere badugu, Tolosaldeko entzat. Zoetxea ere badugu, Tolosaldeko entzat.
zergatik ez dut esango, nahi eta ere zoro handia zure netzera izango. Nahi eta ere zoro handia zure netzera izango. Sarasuan txikitasunak emuten otzen lanak beste bertzolarisei. Alturaz bai txikisa, baina bertzotan, 1981ko Gipuzkoako txapelketa hartako finalian esku-eskuro eukieben txapela, baina gura eta tongoin eta azkenian Peña Bea izan zen txapeldun. Eta joan, epaitu inebe ninjakoatik, gogor epaitu be. Lenitzaldeko txapela omen, anoetara aparta, merezi luke gure txikiak, zaplasteko on bat zartan. Berak nahi ez da orain badoa, alde batera lagatan, Sarasua tarrak aspalditikan, oiar zamarrak dirata. Nik ere nahi dut gai horretan, orain hemen erakutsi, protesta horrek jarraituko du, behetik bihar eta etzi. Zertidetikan joan nahi duen, garbi egin du erakutsi, bertzo ederra kantatu zitun, baina gizatasun gutxi. Zortzi lagun zidan anoetan, bai jango eta bai hemengo, nere iritsia txandadetan ez, hemen dizuet emango. Gure artean txapela handi hori, etzan ez gaizki egongo, eta seguru samar zegoen, anein ez bazuen tongo. Berso batekin Maximorentzat, mezua nahi dut bidaldu, ez da egia nere anaiak, lotsarikan ez du galdu. Beti esan dut Jon Sarasua, batetik nahi du ta aldu, baina tongoetzen bere txapela, etzun diru truke saldu. Arek iritzi zuzena zeukan, asmazun bete-betean, kontzientziaz lasai zegoen, zuzen zebilen ustean. Nerekin egon ta esan zidan, saio aurreko astean, ez zuela ez txapelikan nahi, kalbo geratu artean. Ailatu nahitor arkitutzen naiz, zuri erantzun beharrik, zure anaiak anegin zu nahi, gaizki iristen diot nik. Aurrez aurre hor arkitzen zera, ura defenditu nahirik, baina tongo ez baita egiten diruagatik bakarrik. Anoetara bera joan zan, bertzotarako planian, da saiatu zan kantari bertan, joetake bailanian. Txapela ere ikusi nion, erabat buru gainian,
berandu egizan liteke kalbo geratzen danian. Bueno, hainbeste dramatismo. Zeo zer Ariñoa gaurkoak agoteko. Ariñoa, seguru? Hemen ligaitia samurra ez dela beti esan da. Antza garai baten be, ala zan. Neska aldetik aspaldidanik, neroni nabiltzit plako. Soltero nago, baina jakizu, nik neugura dudalako. Txiki bat Ricardorekin argitu nahi nuke hemen. Jakin nahi nuke aspaldi hori ze urtetatik datorren. Gaur egunean mutil gaztea, mutil zartzen dugu errez. Nesketarako sasoia joan zen, baina andratarako ez. Orain Javierri eman nahi diot nire partez arrazoia, honek aspaldi pasatua du neskatarako sasoia. Gaur arantzazu Richarri esan, dio dagola soltero, berorrek posik hartuko luke, bera solteroa balego. Gure agotik orientzuterik, aitorren nuen espero, konpromisoak puskatzen dira, obia bilau eskero. Ustekabean gure aitorrek aitortu du pekatua, erastun bat nik badadukat bain, berak erregalatua. Ez dakiz zenbat denpora pasau duen zuri begira, zurekin gauzonik ez zuen da, gero joan zaigu prantzira. Real